Kontrol pleno, ari gara informazioa petrolioa bezala ateratzen, Donostialdeko metro pasantean gertatzen ari den guztiaz. Eta jarraitzeko asmoa daukagu. Uste dugulako gertatutako guztia, gertatuta ere, ez direla ardurak depuratu nahi. Ez teknikoak, ez da politikoak ere. Eta ardurak egon badaude, frogatzen ari garen bezala. Dena den gaurkoan, azken kontrol plenoan egindako interpelazioaren ondoriozko mozioa aurkeztera gatoz. Garraio saila ari da nahita informazioa gutxika ematen, informazio apur hori batzuetan nahasia da, beste batzuetan zuzenean faltsua, aurreko kontrol plenoetan salatu dudan moduan, eta gainera informazioaren gehiena modu partidistan eskutatzen ari da. Eta hori gutxi balitz, Arriola sailburua saiatzen ari da etengabe atentzioa desbideratzen. Deskarga, Galdakao, Leitzaran, ja ez dakize falta zaion, akaso Lemoiz eta Azak. Guztia Donostialdeko metro pasantean EAJ-PSE bikotea izaten ari den kudeaketa negargarria estaltzeko. Ez dut berriz ere errepikatuko gezurra dela Mirakontxa EASO tarteko proiektua egiteko 105 zundaketa geotekniko egin zirela. Duela bi kontrol pleno hori salatu nuenetik, egia esan, Arriola sailburuak ja ez du zifra hori errepikatu. Oraindik geratzen zaio lotxa apur bat. Eta Arriolak ezin izan du ukatu, egia delako, 2016ko proiektua egiteko, soilik 7 zundaketa berri egin zirela. Eta zundaketa horiek, gutxienez Kontxako eta San Bartolomeko zuloetan, metro pasantearen tuneletik 11-12 metro gorago geratu zirela. Informazio oso eskasa emanez. Total, harria topatzea espero zuten. Arriolak ziurtatu bezala, zertarako gehiago sakondu. Hor, ezin ziteken aurkitu ez urarik, ez arerik. Hori bai, Arriola sailburuak gauza oso arraro bat aitortu zuen azken kontrol plenoan, zundaketekin lotua. Eusko Jaurlaritzako garraio sailak berak egin behar izan dituela 80 zundaketa geotekniko. Eta esan zuen gauza normala balitz bezala. Baina aitorpen horrek erakusten duena da aurreikusi gabeko beste dirutza bat gastatu dela aparte, ez zuena zehaztu bide batez, proiektuko zundaketak ez zirela nahikoak izan, guk hemen defendatu bezala. Zeren eta behin obrak hasita, sailak berak egin behar izan dituen 80 zundaketa hoiek, egin behar ziren obrak hasi baino lehen, 2016an proiektua egiteko. Horretarako, eraman baitzuten esleipena 3 enpresak. Beraz, hemen daukagu ardura argi bat teknikoa dena, eta proiektutik hasten dena, obran gertatutakoa ere ikertu beharko litzateke noski, eta beste ardura nahiko argi bat, politikoa. Sailaren menpe dagoen ETS-ek 128ko bajadarekin esleitu zuelako proiektua, 126arekin obra, eta ez duelako nahikoa kontrol publikorik egin ez proiektuan, ez da obran ere. Eta gainera orain, hemen ezer gertatu izan ez balitz bezala jokatu nahi du Jaurlaritzak. Eta garraio sailak berak 80 zundaketa egin behar izan dituela esatea gutxi balitz, azken kontrol plenoan Arriola sailburuak orain arte eskutatutako beste berri harrigarri bat luzatu zigun. Obretan dagoeneko 17,6 milioi euro gehiagoko obra aldaketak egin behar izan direla. 121ko bezarekin, 21,3 milioi euro gehiagoz hitz egiten ari gara. 21,3 milioi gehiago. Hau da, hasiera batean, 64,5 milioi euroko obra bat zena, eta Mirakontxa EASO tarteaz soilik ari naiz, igo da dagoeneko 21,3 milioi euro, alegia, 85,8 milioitan gaude jadanik.
Hasierako 74,5 gehi 21,3, 85,8 milioi euro. Alegia, 130 gehiago. Hori, astakeria bat da, inondik inora. Eta okerrena da, ez dakigula zenbat milioi euro gehiago beharko diren Mirakontxa EASeko tartea guztira dituen 2000 metroetatik arazoak agertu diren 250 metro horiek bukatzeko. Alegia, oraindik obraren 122 hori bukatzeko. Gutxienez ibilbidearen 122. Ez dakigu guk eta ez daki Arriola sailburuak. Berak abisatu zuen 170ko gainkostua ere egon litekela, baina ez zekiela ziur zenbatekoa izango zela. Gainera, zeren 170? Hasieran kontratatu zen zifratik, alegia 64,5 milioi hoietatik, ze horrela izan ez gero 45 milioi euro gehiagoz hitz egiten egongo ginateke beza barne, edo jada konprometitu den kopuru osotik. Ze lehen aipatu ditudan 21,3 milioi horiek konprometitu dira ja. Beraz, 85,8 milioi euro hoietatik 170 kalkulatu behar bada gainkostu berrian, beste 60 milioi eurotaz ari gara hemen. 60 milioi euro gehiago. Koronavirus pandemiaren bigarren olatuaren erdian. 60 milioi euro joan zitezkeenak ziu, ohe gehiago eta mediku eta erizain gehiago ezartzera gure osasun sisteman. Joan zitezkenak irakasle gehiago kontratatzera gure hezkuntza sisteman. 60.000 euro joan zitezkenak adinduei arreta duinago ematera gure zaintza zerbitzua indartuz. 60 milioi euro joan zitezkela ostalaritzara edo eta kulturara. 60.000 euro joan zitezkela gure garraio publikoan babes neurri handiagoak ezartzera, esaterako maiztasunak handitzera, eta are garraio publikoa bera erreskatatzera. Inoizko defizit handiena batuko duelako 2020ko amaieran. Pentsatzen dugu, beharrezkoa ez den ditxosozko metro pasante hau amaitzeko gutxienez beste 60 milioi euro eta gehienez auskalo zenbat sartzeak ez daukala ez hankarik ez bururik. Berriz esango dut aurreko kontrolplenotan esan dudana. Askozaz behar handiagoa dago, Donostialdeko topotik aldendu gabe, Altza, Pasai Antxo, Galtzaraborda proiektua egiteko. Tarte horretan, hain zuzen ere, badago tunel bat, Herrera eta Pasai Antxo artean, urte erdi daramana arazo konstruktiboekin. Maiatza baino lehen trenak pasatzen ziren 80ra, eta handik orduz geroztik 30 kilometro ordura pasa behar dira. Beraz, bide zaharrak oso mantenimendu eskaza du, eta EAJPS bikoteak bitartean metro pasante faraonikoa bultzatzen dute Donostiako zentroan. Baina PSE konturatu da arrazoia daukagula. Askozaz garrantzitsuagoa dela topoa hobetzea, metro pasante lujoso eta garestia egitea baino. Horrexegatik iragarri dute egunotan, modu propagandistiko xamarrean iragarri ere, datorren urtean, auskalo noiz, Altza, Pasai Antxo, Galtzaraborda proiektua lizitatuko dutela. Posten gara, azkenean, gure tesira gerturatu izana, eta Donostialdeko benetako mugikortasun beharrak asetzeko pausuak ematea. Baina pausu hori egiazki koherentea izateko uste dugu ez dela lizitatu behar Mirakontxa EASO tartearen obra kontratu berria. Hori da gure mozioan eskatzen duguna. Legebiltzarrak Eusko Jaurlaritzari eska diezaiola Donostialdeko metro pasantearen Mirakontxa EASO tarteko obra kontratu berria ez dezala lehiaketa publikora atera. COVID-19 pandemiak iraun bitartean eta obra amaitzeko behar den diru publiko guztia, 60 milioi, 70 milioi, 80 milioi, ez dakigu zenbat milioi, pandemiaren ondorioei ekiteko lehentasunezko neurriak ezartzeko eta sendotzeko bideratu dezala. Alegia, milioikada hori, osasuna, hezkuntza, zaintza eta bestelako zerbitzu publikoak indartzeko bideratu dezala.